da, Pellegrino Matarazzoren taldea, iruditan ikusten zuen Chelsearen aurka, eta Chelseako entrenatzailean hor. Goztegatik azkeneko ligan amargarren egin zuten, eta oso urruti daude beraien ikuspuntua beste batzu diralako, eta nik uste Realak aberra nola egiten dion aurre Chelsea. Proba autua, Remiro atean, lauko atzealdean, Jo Mikel Aranburu eskuinetik, nagusia behar bada atzealdeko erdialde hori oso gaztea, arrobikoak biak ere. Bai, harritzekoa da, ez, azkeneko partioan biak batera ikusten. Igotz dueldia aukian izango da, eta baita Mikel Oyarzabal kapitaina ere. Mundial amaitu zenetik, aurrenekoz, jokatzeko aukera izango du, liga aste. Egin gabe eta zerra egin gabe etorri zen, eta iruditzen zait, gaztak garrantzitsuena da, hilabetea. Etxekoek, astebete barru, hasiko da bere ibilbidea Premier Liguen. Erneko Palmer, mailhandiko jokalaria, goian estutzen, lerroa zeharo aurreratuta, ezka azken alegina Moises Kaizedok egin du, are hartzitik jaurtik eta gaztei atea zabaldu behar zaio. Bai, nik uste dut, konfiantza hori eman behar zaio. Sakon jokatu nahi dueran Xabi Alonsoren taldeak, ez du, iritsi da, eskuine galekoa, eta esan behar da, Europako txapelketen historian, jokatu diren txapelketa guztiak irabazi dituen klub bakarra dela. Erdiak errematea, eta ozta, ezin, baloiari eutsi. Alex Remiro, eta gaur, Stamford Bridgen, Aston Villako jokalari horiak Morgan Rogersek, debuta duen jokalariak, erdietsi du bat eta utzekoa. Fitxaketak egitea, taldeak fitxaketak egitea. Aurrean dago zuen taldeak behidu zenbat diro gastatu den. Zenbat gastatu den. Eta ez da Europarako sailkatu. Ez da Europarako sailkatu ere eginez. Baina Reala prest da hori. Ligako klub gehienek dituzten arazoak fitxaketak egiteko. Eta garaibateko figurak, adibidez, dagoeneko ez dira iristen. Luken Beitia, aurretik Take Kubo, mundiala jokatu, zer fitxatu, zer ez galdu. Ez galdu, hori da. Askotan, azken unean, jokalari garrantzitsuren bat kentzen dizute Erne, jaurtik eta gutxigatik ez da baloia ate barruan sartu. Egalean da baloia, eskuinean Pedro Neto, jokaldia bizitu nahi, ondoko marratik. Bila Xabi Alonsoren taldea, motzean atera du. Pedro Netok. Area barruan, aldaratzea, Jon Martineko mutila, mundiala jokatu zuen, bere herrialdearekin. Eraso ezkeraldean, Palestra, pase area barrura, eta pixkanaka, bidea egiten, Gonzalo Guedes, Portugaldarra, zelai erdiko Euskarri posizionala baino gehiago asko iristen den jokalaria da, eta gol deixente egindakoa da. Erne erdirak eta aldaratzea Fofanak, eta zinak ditu Angel Herrera. Nik uste dut, berak daukan jokorik onena ez du erakutzi ez, iruditzen zen taldeari oso. Colwill, pasea aurrera, bikaina izan da pasea, erdiraketa eta azkenean baloia alderik alde, idade bat sortzen ari dela hor. Nik uste dut ez dala berdina izango ez, Real Madrid beste gauza bada, ez dauka zer ikusirik Chelsearekin ez da hobea edo txarra izatea, baizik eta portaera, ez jokalarien portaera baita, ez hori oso garrantzitu izaten da entrenatzaile batentzako, ez, eta iruditzen zaite ondo sartu da taldean, gauzak ondo egiten ari da. Dena ematen bada, horretik genioen hasieran lantaldea ondo kudeatu behar dela, minutuak eta banatu, eta hori bezain garrantzitsu. Benetan urte gogorra dator. Erne aukera Oskarsonek, errekortea, eta bikain berriro ere Robert Sánchez. Azken minutuetan Realako selekzioan jokatzen duen futbolaria, Oskarsonek baloia atzean utzi, ondo, ez dutu dorain Angel Herrerak, Sutsic, errekorte bat, baloiari utzi, bueltardia eman, jaurtiketa eta beste aukera hon bat. Behetik, ondo orain, Erne, Remiro, Reala eroso, orain, lerroak uztartuta, Palestrak Gaur puntuak ez daude jokoan, baina bai partia kontrolpean nahi du,
markagailuan aurretik dago, pixka bat itxaron. Gutxi azaldu da erasoa, baina laugarrena dagoeneko eta gola, Bai. gol bikaina. Jaurtiketa ona nioen beste behin, mina handia egiten ari dira. Iristena diren bakoitzean, Matarazzoren jokalariak, eta ze zartako eman dion baloiari. Jon Mikel Aranburuk lekutatik ez da ohikoa, eskuinatzen oso gutxi azaldu da jokoan. Ezker hegalean, Colwill, erdiko atzelaizioa, bidea libre, pasea Barrenetxeak, Take Kubo gehiago azaltzen ari da erasoan. Carlos Soler, jaurtitzeko keinua egin, Zuhutxitzen hanketan utzi du baloia, erdiraketa, eta azkenean, urdinek baloia atera dute, ondo estutzen ari da Reala, estu eta larri, Xabi Alonsoren mutilak, jaurtik eta Take Kubok egin, atzean Lakoa, eta horren bestez, txistua jodu partidako epaileak, 3 minutu luzatu du lehen zatia Stamford Bridgeen, oraingo zalba jarraian irabazi eta 50 urte zeramatzan Londesko taldeak liga eskuratu gabe, eta John Terry, Frank Lampard, Didier Drogba eta guzti horiekin, eta Reala nagusi, eta gaur bezala golegile atzelari bat, Gorriti, orduko hartan, 2 golak berak egin zituen. Bueno, baizako atzelari hasi dira golak egiten da, ez da txarra hori. Hamar zemakiarekin, Manchester Cityn trebatu zen futbolaria, maila handikoa, oso handikoa, ezkerra, nabaritu zen. Risek eta berriro ere, goitik erraztasunak partidaren astapenean bezalaxe, eta Realak gola irentzi egin du, esan daiteke. Lehen zatian bezalaxe, Morgan Rogersek egin du bat eta usekoa, bigarrena, Joao Pedrok. Errak. Gauza hona da, partiduaren gauza hona da, aldaketarik ez da, atxeen aldian baita ere, ez, biak ematen dute, baina uste da maikakoa hemen izango dela, hau izango dela, ez. Hemen daude 8 jokalari, ligako lehenengo partiduan egongo direnak. Cole Palmer eta Rhys James. Ati badago beste txekiar bat, Wolverhamptonen ari dena, baina lehen esan duguna, bigarren mailan ari da, eta hala ere dirutza eskatze dute jokalari hau era. Erdia bakarrik jokatuko da, eta galdera zergatik ez da liga datorren astean hasten. Bai. Normalena hori izango litzateke, gero bestela partidak oso sakabanatuta daude, Erne, hortik eta alegina, arrisku bizia sortzen ari da bigarren zatian, Joao Pedro kasualidadea. Ez, kasualidadea ez da, bizi dalako hori, xogunak egon diralako baita ere, eta irutze zen. Txapeldunen ligan sartu du, berriro ere, eta gainera Europa Liga eskuratu, joan zen denboraldian, Andoni Iraolarena galanta Bournemouth. Europan sartu eta irabazi du hori, bai. Hori garbi dago. Bai, Bournemouth kokatzen ikusita azken 2 denboraldietan zoragarria. Cole Palmer, hor da arriskutsua 10 zenbakia, ezker zitala du, area ertzeraino iritsi, aldaratzea jaso, Rhys James, pasea dotorea zen, baina ondo, Jon Martin, arriskuak, 27 zenbakiarekin, malo gusto, Frantziako selekzioan ari da, bien bitartean, Cole Palmerren saiakera, baloia langa gainetik zidu, Reala bezalako talde batean jokatuta, maila hori lor daitekeela. Eta hori mezu hona da baita ere, arrobiko mutilentzat, gaztentzat. Hortxe, Martxal, erasoan, Turrientes, azken ordu erdia jokatzeko aukera izango du. Jo Mikel Aranburu, Oskarson, pase atzera, aukerako baloia, Mikelentzat, demoraldi aurreko aurreneko aukera, eta hortxe izan du, min egiteko abagunea. Galante, lehenengo baloia balora botatzea. Barrenetxea eta azken jaurtik eta Carlos Solerrek egin du. Eta partiduan bat egitea, ez? Sergio Gomez, ezkere galekoa. Urientes, jaurtik eta ez badia.
noski Chelsea jabetuko duela, baina aipatzen zen ze harrera izango zuen gaur, kontuan hartuta mundialean Ingalaterra kanpoan utzi. Aranburu, Barrenetxea, jokaldia ondo lantzen ari dira Matarazzoren mutilak, pasea area barrura. Dia oso garrantzitsua da, gauzak ondo egitea, dana ondo ematea, neurtuta jotea, eta bidarioik eta UEFA, garai bateko UEFA, Europa Liga ere bai, Txapeldunen Liga birritan esan dugu. Zertan erakutsi behar, taldearen errendimendua nola izan den, taldearen bilakaera nolakoa den, baina askotan emaitzarekin gerezen hasi, Oloten jarraitu eta Rayo Vallecanotik Chelsea-ra. Bideo nahi du. Bai, 28 urterekin. Sakon pasea, Joao Pedro berriro ere bakarrik geratu da. Eta errazegi ere, orain honetan gola, jokalari brasildarrak zuloa usaindu ikusi, eta hirugarrena iritsi da Stamford Bridgera. Azken txampa zaila izango da Realarentzat. Bai, egiten ez dakik gol. Asko Afrikan jatorrikoak, biziak, bortitzak, eta gero eta gehiago kalidade handikoa. Bai. Teknikoki asko Estebao Katzera, Antxinpon, Labia, Enzo Fernandez, Estebao berriro ere, Xabik